Ongi etorri Euskal City saiora. Gaurko saioa berezia izango da. 2 solas lagun gurekin izan beharrean, 4 izango ditugu. Ni barne. Bai, ni ere egongo naiz konbidatu. Izan ere nire taldekoak konbidatu ditugu. De model aukotea hemen izango gaituzue. Eta elkarri inoiz kontatu ez dizkiogun gauzak esateko aprobetxatuko dugu. Ongi pasa! Hau festa Oazen ba Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan Jende hasi dela dantzatzen zarritan Zerbait ikusteko adobi falta direlakoz Rekuento generalean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bibatu Irratikoak aintziren emititzen zuzenean Paella jango zutela Eta piti eta zarri bere muturretan sartzen zeudela Konturatu gabeak Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bibatu Saia dugu sortzea! Doinu gozagori Zarri diorria txampainako ospaturik Iruñeko entzierroa desentzierroa Hemen zapigorria zerua du estaltzen Ezakiz albazatzen den azken aldi hontan Jende azitela dantzatzen zarritan Zerbait ikusteko adubi falta direlakoz Rekuento generalean Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Sarri, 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 sarri Bibatu Sarri, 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 bibago Sarri, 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 hanka kalera Bafletatik Kriston martza Yolali, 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 long Yolali, yolali, long Yolali, yolali, long Yolali, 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 long Yolali, yolali, long Sarri, sarri Oh yeah! Bueno, ongi etorri Euskal City saiora. Keixo. Posten naiz pilo bat zuek hemen izatea. Gure bai. Asko. Eta bueno, aurkezpenekin hasiko gara, ez da? Bueno. Jendea... Ni txantreakoa, iruñakoa. Eta zure izena? Iker Witzi, bai, hasiko da alderantziz. Oso ondo, Iker Witzi, Eta txantreakoa, iruñakoa, bai, berrikoa. Eta, ez dakit. Eta euskaldun berria dugu zaharra. Bueno, ikastolatik, orduan berria. Ez izango litzateke edo, ez? Nire horretan zalantza daukaz, Ja, beti, nik hemen galdera pasatu beti dira daukat. batzuk esaten euskaldun berria direla, eta ikastolatik pasatu dira, eta orduan ni euskaldun berria naizenez, zer esan behar dut. Karo, nirekin konparatuta ez zango emaio. Karo, oza, ama hizkuntza dutenak, bai, euskaldun zaharrak ez, direla. Eta orduan, nik uste dut falta dela hor, sailkapen horretan beste bat, Ikastolero, ez Ikastolero, Bai, uste, euskaraz hitz egiteko almena baldin badaukagu euskaldunak gara. Berri eta zar, ez du zentzurik esatea, ez? Euskaldunak eta punto. Hori bai. Bosa euskaldunak. Hori Euskaldunak zara, baita? Ez, ni ez. Ni Mikel naiz, Iruña eta Hernaniko naiz, eta ni euskaldun zarra naiz. Baina non jaio zinen? Ni oso Kolombian jaio nintzen. Kolombian, ase kafe duna. Bai, ase kafe duna.
Eta Hernanira joan zinen, zeba? Ba, bueno, nire familia amaren papetikan, familia errandikoa dut, eta, bueno... Eta gero nahi, etorri zineten? Eta gero aitaren familia, Nafarroakoa da, hori da. Hernanitikan, Kolombiatik Hernanira eta Hernanitikan Irunera. Eta zu bai badutzula hango euskara, ez? Hernaniko euskara da, bizkera da. Bai, nire familiaren euskera, euskeraz eta erderaz ikasi nuen. Erderaz era bai? Bai. Bai, Iruña etorri ginean bizitzera, ba, orduan, etzegoen D eredua uste dela. Bai. Etzegoen nire adinerako D eredurik, eta orduan erderaz ikasi berri izan duen, ba, institutura arte. Bai. Institutuan berriz euskaraz hasi nintzen. Baina zegoen ja, bueno, eskola publikotan ez? Bazegoen ni baino urte bat gaztekoen zat. Bai. Baina ez nire adinekoen zatez. Bueno, eta zu Naparra etzaren bakarra? Ez gara Ez. perfektuak? Ez. Ez gara perfektua, ni Gipuzkoarra, Urnietarra hain zuzen ere. Eta horretan ondago? Urnieta dago, ba, Hernania, Donostialdeako komarkan edo Donostialdeako zean, eta Hernanitikan oso gertu, Donostiatikan 12 kilometrotara, eta Hernanitikan 2 kilometrotara. Da gaude, Sagardoaren lurraldean. Horreta da, Astigarra, Hernanita eta Usurbil, geha esan dezakegu, Sagardoaren lurraldea izan garela. Bai, Urnietarra. Eta, bueno, Demode kuartet taldekidea zarete, eta horretaz gain, zertan zabiltzatea, ber? Banekin, nonbaitekin ezagutzen zintu dela, bai. Ni eskerrik asko galdetzagatik. Joli Pascualera naiz. Joli Pascualera. Errotxapeakoa. Baita Errotxapea oso polita da. Hori nun dago? Txantrea ere. Txantrea Iruña. Ba, alde zarretik oso gertu dagoen auzo polit bat, oso lasaia, alde zarretik oso gertu orduan, ba, bueno, oso erosoa da. Eta oso lasaia, baina oso festasaleak ere, ze edozein aitzakia da ona, ba, kalera ateratzeko eta erraldoiak eta konparsa ateratzeko. Bai. Ba, asko gustatzen zait Errotxapea. Bueno, Errotxapean bizi izan naiz betidanik, orain Donostian nago, baina tartean, Errotxapean eta Donostian. Beraz, ondartza zalea zara? Oso, zu? Nire bai, mendizalea beheta, Bai, zer da gehien gustatzen zaizuna, bedia? Ba, ondartza asko gustatzen zait, baina esan behar da, Kantauri-Itsasoko urak nahiko hotzak direla, eta Mediterranea asko gustatzen zait, baina mendia asko gustatzen zait, mendian ibiltzea asko gustatzen zait. Niri ondartzan, mendia asko gustatzen zait, baina momentuz ondartza gehiago. Eta Donostia oso polita da, oso gustora dago. Ni mendikoa gehiago naiz. Bai? Mendia senderismoa eta honako mendia eta hori nahiago dut. Lasaitasuna, ez? Bai, lasaitasuna. Bueno, niri gustatzen zaidana da jendetza, osea, hainbeste jendea egotea. Zure gustatzen zaizu ondartza, Ondartza baina niretzat. Gurtzak, Izerdia. Errotxapea batxotnak. Bueno, orain bai, posten naizu horretaz hitz egitea. Ikuskizuna, sabidea, sartuko gara, a ber, bueno, zertan zabiltzate hori bai, Demodez aparte. Bueno, soinu produzioa, bai, horretan bai musika egiten, produzioak edo hori beste iragarki edo horretetan, edo beste musika produzioetan, eta baitak, bueno, klaseak ere, jasotzen eta ematen ere, kantu klaseak, eta dantza klaseak ere jasotzen, bueno, da pixka horretan, pixka formazioa eta formazioa ematen pixka eta produkzioa, musika produkzioa. Dantzan ere? Dantzan ere, bai, kontemporaneoan. Bai. Zukaren. Gero nahi duzu, dantzan ditzakezu. Bueno, gero, hemen bai Zunike, zertan zabiltza? Demodez gain, kantu klaseak eta musika klaseak ematen baitare, eta gero konposatzen eta beste egiten, eta baitare ikasten. Beti ikasten. Eta zu? Eta ni, kultura kudeatzaile gisa lan egiten dut, parte batean, eta gero eta ere, guraso lanak egiten ditut. Etxean bi txikitxo dazkat, eta baita horrek denbora behar du ez, denbora dedikatu egin bat zaila bera jide baita, eta
hor, ez da lan bat izan daite, baina bai, guraso edo aitatxo papera bete behar izaten dut. Nik ez daki, baina kristonan izan behar da, hori? Ba, oso lan betuta, zaude, badakit. Bueno, a ber, ja de modo... Txen, eta zu? Hori zu bakatu. Ni, begira, hemengo aurkezlea naiz. Bai, benetan. Eta, bueno, de moden, produzioa eta administrazioa eramaten dut. De mode, eta orain nire kantakin nabil, nire bestiak prestatzen, sortzen, eta igual ikuskizun txiki bat egingo du datorren urterako eta kompetentzia. Proiektua. Baina proiektu, hori da nire proiektu pertsonala. Zeuni. Ja, abisatuko dizuet. Bueno, deitu aldugun edo Bai, tipikoa gure duzu. agendan Bai. sartzeko. Koroak behar badituzu, dakizu. Vale, eskerrik asko, pasatu telefonoa. Bueno, a ver, de mode parte. Nola definituko zenukete? Ba. Antzerki musikala, akapela zabestuta eta humorez beteta. Ba... Ja? Ya está. Hitz guztietan nik uste neko zehatz, mehatz definitu dula... Bai, baina... Ni oso zehatz mehatza naiz. Bai. Baina gauza bat, antzerkiaz gain, ikuskizunaz gain beste gauzak egiten ditugu. Adibidez. Musika besti bertsioak mota desberdinetan, bai ez bakarrik akapela, adibidez instrumentoekin. Bai, gehienak akapela, ez? Gehienak akapela, zen hori da gure ez gakoa, izango ditzateke, akapela, eta instrumentoak, eta baita base musikalak, bereziki lehenengo eta bigarren ikuskizunean. Hori izango litzateke lehenengo eta bigarrenaren lehenengoa da deku, deitzen dena, ez? Bai, hortik hartu genuen izena, ez? Izena, hasi horretan taldea sortzen, eta bigarrenean ja epak, ja gai berezi bati buruz egin genuna, ez? Bai, bueno, epa izan zen, ikuskizun horretan, Bai. Kantak edo pixkate bai. euskal kantei buruzkoa da, eta munduko musika guztiak gure kulturan badutela oinarria, hori frogatzen dugu, ez? Gure lau pertsonaiak, bere nahiak bakoitzak egiten ditugu lau pertsonaia. Horrela esaten dute, hori frogatu nahi dute, eta... Saiatzen dira, eta nik uste dut... Nik uste dut frogatzen dutela. Bollywood, Afrikar musika... Country, jazz... Jasa dena, azkenean. Samba, dena... Euskal Herriko aran eta mendietan eta baster guztietan hor dakatela oinarria. Zuhun edo zen baserritarra eta ikusi jendea samba dantzatzen. Horrela, bihotzean, barru. Bai, samba barruan daukagu. Bai, eta zortzikoa, dantzatzen dute Bollywood moduan, Piskat malabarismo egitea. Eta nik uste dut, lehenengo ikuskizunetik onaino, ez? Pizkanaka ari garela, nola esan, evoluzioa izan da, ez, ahotsetan eta harmonietan ere, eta honetan, ikuskizun honetan, Abestiak ere komplexuagoa dira, baita ere. Dira, oso komplexuak, eta... Ez da, pop abestia edo... Hogeita bost abesti egiten ditugu, hor zuzenean, ordu eta erdiko ikuskizun bat da, eta, bueno, ez dut, Bai, zuzenean, gaina nik uste, normalian, instrumentalizazioa balen badakazotetik, gehiengoetan, arropatu edo egiten dizula, Ez daukazu beste responsabilidad. Hoi da, egia da, nire sensazioa esplikatuko dute, askotan, oholtza gainean irtetezarenean, zuzeneko emanaldi bat da, eta gainera, bilutxi bezala atzatzea, ez? Imarezu, zure doinoak edo zuke prestatu dituzun, abestu behar dituzun melodiak, kristontzeakin abestu behar dituzu, ze ez da, komentatzen dutena, ez da bakarkan zuk abeste eta punto, baizik eta abestekin enkajatu egin behar du, dinamikak nola landu egin behar dituzu, zaude tensio bizian zaude ordu terdiko emanaldi horretan. Eta horra eran gabe. Eta horra eran gabe. Ez dugu denborarik eta Ez dugu denborarik gainera, abesti eta abesti tartean beti gertatzen dira gauza, zer nola esan dugu ez pertsonaia badirela eta hori gure honako interazioa dago esketxeekin eta
Eta dena ere, pues hori nola da, Ez ditu- neurrituta dago, orduan, bai, gertatzen zaizkien gauzak gure lau pertsonaiei, honetan ere. Bai, ez dugula bakarrik abesten, baizik eta hori... Abesti artean, badaude esketxa, gure pertsonajea egiten, dantza egiten, ere. Koreografia desberdinak. Ez dago txenik. Ez dago txenik. Eta humorea, eta hori, Humorea, gure Hori bai sondatu egin dutela, gure zuzendariari zuzendariari, esker, hori, gure eta zuzendaria, Gure zuzendari esan bat dugu, datoren ikuskizunetan behintzat atxeden alditxoak edo duela, norbarakie, Hori bai. gure pixka bat Antzuten badigu patxi, bai, kaixo, hau ikuko duen, baina gehiago. ondore gokela. Patxi Barko. Barko, da, Hori da, gure gure zuzendaria. Bai. Hor dago, horatzean dago, baina ez da gertuko, baina beti itzalean dago. Zalean. Eta bera da, bueno, gure humorearen erruduna. Dena den, gu ere, entsaiotan eta hori, askotan erabiltzen dugu, ez? Humorea, bueno, erabiltzen Bai. dugu, ateratzen zaigu. Ateratzen zaigu. Hori da. Gero patxik egiten diguna pixka bat, hori... ordenatu eta umore. Baretu pikin Bai. bat. Humore ona, Ze- ez? Eta humore txuria, Txukunago, txukunagoa, bai. Bai, da humore. Arrisko asko dugu, gu bakarrik patxik gabe. Bai, hostia, bai, bera dagoela. Bueno, begira, apuntatuta daukat, hemen. Habanara egingo dugu salto bat, eta Egia da. Habanara goaz. Kuba, Habanara goaz, bai. La Fábrica de Arte Cubano, Bai. horretara gure bi ikuskizunak Bai. han egiteko. Eta gainera euskeraz egingo dugu, Ja. La Habana, ez? Ja, Oso bai. berezia da, ez? Bai, ikuskizuna euskeraz. Izango gara, lehenengo euskaldunak, han, gutxienez, gu dakidu, Ja. Bai. jakinda, bentsat. Euskaldun batzuk jontzian balearen bila handikan ibilizian, baina oain gugoaz, berriz ere. Eta- Ameriketara. Eta gainera euskeraz, lehenengo ikuskizuna ingelesez, gaztelaniaz eta Eta euskara. euskeraz, baina bigarrena euskeraz. Eta abestia. Euskara hutsa. Euskara utzi. Bai, Bai. Hori, ez, guretzat erronka bat izango da, eta bueno. Bai, Gogoarekin, esperientzia. gogoarekin. Ikusteko jendearen baita ere reakzioa, ez da? Nola, aber zer pentsatzen duten, ez da? Joan gara Madrilera edo han euskaraz abestera. Bai. Eta han izan da oso harrera ona izan du, Oso harrera. batez ere euskarazko abestiak. Bai. Bai. Asko harrutu ginen. Bai. Hor, ikusten genuen jendea hainbeste txalotzen eta hainbeste... Bai, hasiera batean kendu nahi genituen, edo Ba. pentsatzen genuen, igual bi Kentzea, gutxi bai, izatea. bai. Eta ez, bueno, probatuko dugu, a ber. Eta egiterakoan, ikusi genuen, harrera hain ona izan duzula, eta guretzako baita ere, Bai. ez dakit, Bai. asko harrotzen Oso ona. dituzta, eta gero ikustea, pentsatzen baita ere, Madrilgoa, eta orain ikusi, kubatar jendeak nola reakzioa. Bueno, eta Kubatik etorri ondoren, baina abenduaren batean, gure estrenaldia, ez? Baluarte. Musika guztiak iaia. Bai, Baluarten. Baluarten izango dugu. Euskeraz. Eta hemendik konbidatuko ditugu gure ikusentzuleak, ikus dezatela, ez? Hori da. Musika guztiak iaia, abenduaren batean. Gainera hori. Bueno, esan behar da, abestiak, Hori. nola beste ikuskizunetan bai eskatxak erderaz eta euskaraz egiten ditugun. Abestiak bai direla bere hizkuntzetan, baina ikuskizun ondarako ja moldatu ditugu erderazko abestiak, lehendaberitz Bai. inglesetik erderaz moldatuta, eta gero, Joliek eta Aiorak egin duten lana erderatikan euskera moldatzera, ezta? Eta euskaraz estrenatu dugu, hemen Iruñan, Baluarten. Eta, bueno, agurtzeko, agur esateko, Ja, jaukotu da? bai, Azkar. Oso. hobetuen egiten dugunan zer da? Abestea, ez da? Abestea. Bueno, batzuk entzat. Ai. Bueno, horrela agurtuko dugu, ez? Vale, primera. Eskerrik asko tortza. Ba, mi Eskerrik esker asko zuei. zuei. Etortzegatik, ekartzegatik. Gu etorri gara, zuek ekarri gaituzue. Ni bakarrik etorri naiz, Zu bakarrik etorri zera. Bai. Guazen abestera. Dum dum du bada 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 dum bada Ez dira betiko garaionena. dum
azken finean gizaki utxagara. Barearen ostean datore kaitza, uda berri berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabia, ta orain ezin utzi izan ginara. Rutinaren morroia bihurtu gara. Maitia lehen baino lehen aska gaitetzan. Sharon, duron, sharon, sharon, duron, sharon, sharon, duron, sharon, sharon, duron, sharon. Ohartu gabe heldu gara mugara. Ohartu gabe arrunt bilakatu da. Ta mundoa jautzi zaigu gainera. Maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigun ondagoen oberena. Bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen du, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain, maitiaren baino lehen aska gaitezan. Zararam, aska gaitezan. Zararam, zaram bai, zindagizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu galaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain, maitiaren baino lehen aska gaitezan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.